Luis Intxospe arozamena naiz, Hernaniarra, osina auzokoa, 42 urte ditut. Eta, nire ibilbide profesionala behintzat izan da gaztetan eta mugimendu diferentetan eta ibili izan naiz, bat kulturgintzan eta euskalgintzan eta azken, alkate izan aurretik azken 20 urteak behintzat aekan irakasle. Eta politiko bezala, nire esperientzia oso laburra da, eta azken nahi zaldi hau, 2011an aurkeztu nintzanean ez neukan esperientzia politikorik, ez neukan ibilbide politikorik, lehenengo aldi izan zen udaletxean lanean hasteko aukera ere izan duna, eta hori xera, 4 urte hauek, alkate bezala hori da nire esperientzia. 2011an aurkeztu ondoren, egia esan gauza asko berria zian, esperientzia ez eukitze horrek, berrepete zerbait berria zen, baina, lantalde majoa aritu gehan lanean, eta, gauza diferentetan, eta aritze horrek, kokatze horrek, Hernani herria beste modu batera ikuste horrek, motibatu nahu deixente, jarraitzea. Eta horrekin batea, azken aldian lantzen ari gan, zenbait proiektu eta egitasmo, jarraipena dute hurrengo legintzaldian. Eta, gauza guztiekin motibatuta nago, gogotsu nago, indartsu sentitzen ez, eta gogoa daukat, eta jarraitu nahi dut gauza egiten lanean. Batetik, igual azpimarratuko nuke, saiatu gehala bintzale egintzaldi honetan egiteko modutan edo indarra jartzen, eragileekin, herritarrekin gertu egoten eta elkarlanean edo gauzak bideratzen, zenbait gaien inguruan eta foro diferenteak badaude, erabakigune diferenteak badaude, eta importantea ere udaleko kontu horiek, herrikoak dian kontu horiek ere gune horietan lantzea, ez? Pareketasun kontsulioan jai batzordea, aurrekontu parte hartzaileak, olako parte hartzan inguruko ikuspegi hori. Hori batetik, eta gero bestetik proiektuen artean edo, badago, guretzat garrantzitsua den proiektu bat dela krisi garai hontan eta azken urtetan lanean aritu gehan tokiko garapenan inguruko proiektu hori, ez? Beterri garapen agentziaren proiektu hori gauzatzea eta horri indarra ematea. Gabriel Zelaian beterri eraikina martxan dago, zerbitzu batzuk martxan jarri dira, baina horri beste bultzada bat eman behar zaio, enplegu atletik, enpresei eskaintzen zaien zerbitzua, merkataritza, turismoa. Piskat, arlo ekonomikoarekin batea, arlo soziala ere landuko duen gune referente bat bihurtzen. Leku kutunetako bat, hau da, tilosak dira. Baina, igual tilosak baino gehiago, ni osinakoa naiz, eta Urumea ibaiaren ertz hori Eginezio aldea eta osinaga inguru hoi eta ongi magaloiek oso kutunariak nintzen. Berdin osinaga aukeratuko nuke, igual, jaiotze zorkoa naiz, mendin pasiatzea eta asko gustatzen zait, eta horko txoko eta inguru horiek asko gustatzen zait. Nik egingo nuke goizean mendi buelta bati, mendi inguruan, Santa Barbara inguruan, edo gune naturalak baditugu, Akola inguruan edo, eta gero eguardien asko gustatzen zait poteoa, kaleko giro hori, eguardia txandekoa pote batzuk hartu, bazkaldu, eta gero gune honetan tilosetan kafe hartu eta hemen lasaiotea oso plan honek. Hola bote prontuan, Maialen Lujanbio, esan genuke. Iritze zeidalako egoera edo mundu, igual bertso munduan, gizonezkoa da mundu batean berak egin du ibilbide hori, ez? Norberaren gogo eta sinesmenen aldeko burruka hori, ez? Gazte-gaztetatik hasi zen, eta orduan gazteen indar eta gogo hori azpimarratzea, eta gero, emakume bezala oso gizonezkoa den mundu batean edo egin duen ibilbide horregatik. Kendu gabe bera bertsolari bezala duen ibilbide guzti hori iritze zait referente bat badala norberaren asmo eta gogoetan bide bat eta borroka bat egitearen.
adirazgarri. Ekainan 23arekin bilatuko nintzake. Bueno, San Juanak orokorrean asko gustatzen zaizkit, Hernaniko San Juanak oso fetxa berezia dira niretzat, asko disfrutatu izan ditut, eta bereziki 23a, San Juan, Sua, Kelarrea eta gau hori, gau magiko hori, horrekin bilatuko nintzake. Pentsatzat Hernaniarra izatea bakoitzarentzat gauza bat izango ala, ez? Baina niretzako ezagitea, holako esan bezala beti bizi izan nahi Hernanin, txikitatik mugimendu diferentetan eta ibili izan naiz, eta bizi izan dut, garai batean molotov batean, antzerkian, euskaltegian eta orain udalean, herriko olako sentimentu ez dakit nola esan fortea, baina olako zentzu positiboa, baina arrotasun bat, herri jontakoa izatea zure lekua sentitzea, ez? Ez dakit, nintzat olako zerbait.